Da kastorrien, intxurrekin ja, kastorrien. Intxurrek ipitz izan igual, 4 Pinik, txakine esaten dagoena neurrien, intxurtxik itxubet. Da erraze bat ipini handik errazetik, da handik beste intxurbetaz, ataten zerak. Ba, intxurrek. Da, gehien handik errazetik atatzen zikusena, ba, berenak. Da, txakine ataten bat zeuden, da dana berenak. Intxurrek ipini, hola niladia, da beste igaz, zeinak ezabatara. Zeinak ezabatara. Hori zete zan ba gure txapelketia. Honako hilari ipini, da, katxorra dozate jakon, hane txikize bota eskero dandana zeltzako. Katxorra, zezan? Katxorra izatezan eintxau txikitsu bat, da bestik hilari gule dozena bat. Da, hane bat eguen leku, abotaten bazen duen intxar guzti zeltzako. Oinamen, hilagan dauena bat atara bazen duen bat, baina atara eskero dandana zeltzako.